Bueno, arratsaldeon guztioi, behin ere berriro ere eskerrik asko. Trantsizio sozioekologikoaren hitzaldi sortorren hirugarren saioa da, gaur lehen galdetu diate, ea zenbat dauden, gaur hirugarrena da, bai, eta bi aste barru laugarrena izango da, energiaren gaia aztertuko da. Gaurkoan, karteletan eta ikusiko zenuten, elikaduraren burujabetzaren inguruan, bai? Hitzaldi guzti hauek jasangarritasunean oinarritutako hitzaldiak dira eta gaurkoan elikadura aztertuko dugu. Hortarako gure bizlari ekarri ditugu. Alde batetik Aitzol Iturbe, Antzuolarra, ezta? Eta Mirene Begiristain. Andoaingoa, baina Getarin bizi dana. Aitzol, ezagutuko zuen Antzuolarra izanik, esaten da, nekazaritza ekologikoan dihardu, 2015 urtetik aurrera, eta berak, egungo nekazaritza eta abeltzaitzaren inguruko egoeraren zertzelada batzuk emango ditu. Eta Mirenek berriz EHUko irakaslea da, eta bere ikerketa lerrua elikadura eta nekazaritza sistema berrietan kokatzen da. Eta gaurkoan gai horren inguruan eredu berri edo burujabetzaren hildo horretan, bide horretan, ze pausuk edo maigainan jarriko ditugu. Orduan, betiko moduan, hauen aurkezpenak, hizlari hauen aurkezpena bukatutakoan, galderen tartea zabalduko dugu, eta aukera izango duzu edo zein zalantza edo zer gauza galdetzeko. Ados? Zure hitza, Aitzol. Horrondo? Hemendik binu joat. Atzalde hondan hoi. Eskerrik asko etortzearen. Gomidatu ninduenean hitzaldi bat emotea bergan, hitz esan eban, ez? Ustutelako importantia dela sobre terreno gabitzen ope pixkat gure burutatik pasatzen dianak bestiekin elkarbanatzeko astixe hartzia. Baina, esan, deitzol zeren inguruan berbain biokik. Eta, pixkat ikusitza inguruan antzemoten den nahasmena, nekazaritza ekologikoa, konbentzionala, ze ondorixo dauzkan batak, ze ondorixo dauzkan bestiak, pixkat hori argitze aldea plantea dut hitzaldixa. Naiz ni aditua, ez dakit esango itxuten gauza denak zehatzak ez dira izango, ez dan helburua be, baina, hortuko jarduera hontan, azkenengo urtetan, neure buruti pasetakoak, elkartetan entzundakoak, bestiekin elkarbanatutakoak, pixkat mai gaineratu nahi nituzke, eta, gauza batzuk mai gainean ipini, eta horrek hausnarketan batzuk edo dana alakoak eraitxia, eta, hoxe da gaurko helburua, ez? Izen be, neure gertuan ebai, baino hoxeok zaten doz, nik ekologikoa etxua bier, nik olako gauza berezi bat ez to bier. Nik etxu gauza normalak. Eta, hori izen leike ondorixo, zehatik jendiak daukan ekologikoa gauza berezitzat, izen leike presio batik, izen leike guk geuk esaten durako kalidadezku, eta ez dakize, eta abar, Ezen leke gure kompetentzia agroindustriak oso ondo saltzen dabelako bere burua.
dala osasungarria, dala berdia, gauza egiten diala eleante, gero gu jumbigala eta horren gainean jarri biga, eta orduan guri ezen bida, lomaz. Eta orduan jendeak ezen dago, nik lomaz ez dobiek, nik biot jana normala. Bueno, gaur gona, etorritxa, atribiko naiz esatea, guk, kidien baimenakin, edo nik itxen dutena bintze dela oso gauza normala. Guk itxen duna normala, ez da ez kalidadezkoa, ez bereziki osasun garrisa, ez. Guk itxen duna jana, itxen du gauza normal bat, eta jan horrek itxen gaitxu helikau, beti bezala, bida moguan, eta saiatzega hori itxen, ingurumena zenduiaz, eta gure lugan emankortasuna, eta ingurunea, alik eta modu txukunenean, kude hauaz, gure zailtasun kontraesan eta miserizia danekin. Bueno, hoxe bai esan nahi nuke, guri ala normala, eta, bestia dala, nola betxe esateko, janari txarra, ez osasun garrisa, askotan kalte garrisa, eta, ingurunia ez da bena zaintzen, modu iraunkor baten, gure janari iturri izeteko bezala. Hori esan da, eta hemen ez dutena nahi da inor minduta sentitzei, gau da honedia hausnarketa batzuk interes orokorran arira zebiko ginukenan inguruan pentsautakoak, eta nire miresmena dira nahi jet modu batea edo bestea bazarrisai eutzi jauen nahi eren miseixean eken, baina jartzen bada pentsatzen ze interesatzen jakun, nik garbi daukat eredu jakin bat, ekologikoa, agroekologikoa dela jarraitzu biherrekoa, eta gaur esan bezala, saiatuko naiz azaltzen, beste ereduak ze dakarren, ne uste zeatik bultzatu dan, eta horrek ze ondorixo ekarri dozkun. Orduan, titulo bat ipini notzen, eta hori ipini jat, ez dauka besteik. Orduan, azaldukot pixkat, hau gain gainetik diru laguntzak, hemen Europar Batasunetik, bi estatutatik, eta gero gure kasuan, Eusko Jaurlaritza eta Gipuzkoako diputaziotik, apostu garbisa egin da, eredu agroindustrialan alde, ez? Apostu egitxeak esatean edo, bai dirua, bai baliabide humano pila bat, asesoramentuak eta danak, bidera udiala, bide hortan. Orduan, batek esaten dago, honek ekologista hippie honek esaten daben bezala edo beste mirenek eta etxeuko aditu batzuk esaten daben bezala eredu hori ona espada ze demontratik bideratzen daben beste diru publiko horra. Zenek irabazten dago horrekin. AHT-ekin iguala pasatzen jako, igual evidentio da, zetako itxen dabe AHT-a, diru publikoa pribaura pasatzeko. Hemen pasatzen jako antzeako zoze, justifikatzen da diru pila bat ipintzen da saku baten, eta diru hori banatzen da, eta betikuek eru baten dabe, modu batzutan zuzeno, beste batzutan zeharkau, adierazikoten bezala. Nola nahi, benetan nekazari dianak, ez di altu nahi huria, baizik eta obreruak edabitzenak obran, ez? Orduan, diru laguntzak emoteko zean hausixea da, tamainua finantziatzen dela, ez? Zenbat eta azalera gehiago, zenbat eta abelburu gehiago, zenbat eta makina hundixauak erosi, orduan da diru gehiago jaso gozu. Hori hola da, simple esan da, baina, bai ez, afirmatzen bostatzu baten batzuk, baina hori. Orduan, tamainoan gati da lurra zaleatik, abere kopuruan gatik, eta gero hor da beste batzuk, derecho historikotan oinarritxutakoak, dianak PAK, eta, zeak, dianak, bakoitza dukala kuota bat bezala diru laguntzetako eskubide batzuk, eskubide horrek iraganeko eskubide batzutatik datoz, eta zerotik azten denak, edo ez dauzka, edo erosin bitxu, edo, komplikazio batzuk dauzka, ez, orduan, hor da derecho historiko batzuk, ez dakit entzun dauko zuen, baina esan izen da, duketza de albak eruate ditxoala diru laguntza hundinak, nekazaritzako diru laguntza hundinak, haren ondorengo patrimonioak eruaten ditxoala. Hori batetik, eta bestetik, tamaino batik emoten da. Bestia, inbertsinotako diru laguntzak emoten dira, alegia, diru emoten dutzu gastatzeko. Zure lana pagatzeko ez da emoten diruik.
Diru emoten da, zu dirua gastu eitzen mozu, lagundu itzen dutzu gastu eitzen. Zer esaten nahi dut honekin? Bueno, zuke, inbertsinotako diru laguntzak emoten dira, hola, tratoria erostia pentsatzen monik, puntuazio sistema bat dago, eta puntuazio eta atzen duten, evaluazio sistema bat ditzen da, eta atzen duten puntu kopuruan agera, euneko baten finantziatzen dozte. Puntu horre baloratzeko, hartzen da kontutan, gaztia zan, gizon emakumia zan, ze zonaldetan zaen, ze motatako inbertsinua dan, eta bar. Ogan, inbertsinotako diru laguntzia, ez dakit, euneko gehiitxik, euneko 50 izen leike. Adi bat imintzeko, nik kapaz naiz, 20.000 euroko tratore batekin, lanpostu bat sortzeko, 10.000 emoten dozte, tratore hori erosteko. 1.000ko bat bidea bela esaten da benai, 50.000 emote jaue. Horren, pentsau, ari emondako diruakin, zenbat lanpostu ipinile izken tratore txikisekin lanian, ez? Hor beste bat, zuri azkenean esaten dutzue, txikisa erosten bok, 10.000 emoten doztau, eta norbeak esaten dugu, geixo emotozte eta haundixeu erosikot. Osea, horti dator, haunditzeko, bat. Eta, karo, beti zati bat norbeak boltsikotik ipini bidau, hori da faktoretako bat, eta beste faktoretako da, inbertsinotako diru laguntzak, beti emoten dutzuela gaztauta gero. Horrean, zu likidezik ez paukozu, bankuti pasatzea. Nahiz da jakin, hortik sortzi hilabetea, urte betea, inbertsio horren diru laguntzia, kobrau ingo zula, lehenengo bankura zoiatz, kreditu eskatzea hori zehaitzeko. Horrean, bankuape eruaten da. Eta gero azkenengoa dira, instalazioetako diru laguntzak, gehizien potentiena gaztien instalazioetako diru laguntzak, honek, diru laguntzak oso potentiak dira, kasu honetan soldata bezala planteatzen dira, aintzat hartuta proiektu bat martxan ipintzen danean, lehenengo 2 urtean. Ez da zula, sarreraik euko, horrek ez da bela benefizioik emongo, diru laguntzak emoten dira. Hau puntuazioan arabera, zure egoerian arabera, diru gehiago edo gutxio. Kondua da, ontan be, zuri diru hori emoten dutzu, baina demostrau biozu urte batzun barruan, zala nekazari bat bida mogukua. Eta bida mogukua izate hortan, eskatzen dian baldintzak askotan dira, ganau geixegi, edo oio geixegi, edo nola esateko tamaino handixan kontuak, ez? Eta aldi beherian, lehen esan dut, inbertsinotako diru laguntzak puntua huitzen diala, instalazioko programa otan sartuta denei puntu gehiago emote gaue inbertsiotan. Lehenengo urtean, instalazio ipiniot martxan, nire proiektua, indoz zandot, astean oia, eta salta itxeko edo tratoria erosteko, lehenengo urtean eguneko 50 igual emongozte, eta laugarren urtean emongozte gastatzen dutena, eguneko 50. Horrek ez dauka esankata ez buruik, proiektu bat bizkata bantau da benak, lehenengo urtetan salbuespen, komeni dela, poliki jutia, gauzak probatzia, ikustia ze fakturazioetan joa euseiken, ze volumen hartzen duzun, ze lan inbiozun, ze inbertsinok falta itzen dutzuen, eta justo, 5. urtean, tokatzen dela salto bat itxia bida mogukua, ala bierri zenezkeo, inbertsioakin ondo pentsauta eta da. Hau esaten dut, pasau izan dalako diru laguntza honekin, oso tentadoria da, baina hainbat jende sartu, eta gero ezin negozio aurrea eta inbertsioakin da, bere dirutik zati bat ipinitza, eta gainak, diru laguntza jasoteak, konpromiso batzu dakartza, gero zuk demostratu inbiozu, numero batzuk erten itxegatzula, eta ez pasak kapaz, eta iztemo superzianea, igual diru laguntzia buelta biozu, eta bestia. Orduan, bizitzak arruinau izan ditue, baina beti arruinau, baina gaztuak inda, eta makina isak erositza, eta gauzak inda. Orduan, hau da bizkat gaurko azalpenan muina edo dana alakua. Zeratu nahiz azaltzen bizkat, batetik dago, diru laguntzak erak, zati handi bat, eruaten dabe betikuek. Betikuek esaten denean da, terrateniente handixak,
nekazaritzen zerikusik ez dauken jendiak, bateko karrak ruralek, besteko merkadonak, besteko, da barbaridade bat benetan diruak, ja lehengo banaketan noa juten dian. Honekin azaldu nahi dutena da, nola betxezateko, nekazari dianei aiatzakuen diruak ben noa juten dian. Osea, hoxe azaltzeko antolo diagramau, eta ia entenditzeko moguan, zuek zate, nire esperimentua. Orduan, diru laguntza publikoak, ez? Esan dut, hemen goixan abilezkerrian, inbertsinotako emoten dala, horre ze dakar, ez? Noa doia diru hori, doia makina isa enpreseta, doia eraikuntza enpreseta, doia, eraikuntza enpresa horrek erabiltze dituen eraikuntza materialeta, doia ureztapen zerbitzuak, ureztapen sistemak saltzen dituen eta doia bankuta, esan duten bezala, batetik askotan inbertsioa handiak izatea, jendeak ez daukalako likidezik, eta bestetik esan duten bezala, diru laguntzia beti atzetik etortzen dalako. Horrek ze ekartzen dau? Makina iziak oso politxea lana oso ondo ditzen dau, baina dakar energiakiko menpekotasuna, izen elektrikoakiko, izen petroliakiko, dakar makina izian mantenimentuakiko eta mantenimentu horren piezak eta barritzen dutzunan hornitzaiakiko menpekotasuna, eta, egin baten, gastuen handitzia, eta nola izateko nekazaritxak kontrolatzen ez da ben gauza bat. Osea, beak makinak gero eta sofistikoak eta bar, beti bidau tekniko bat, beti bidau zerbitzu bat, ez? Hori dakar alde batetik, bestetik dakar handitzia. Azkenean, makinak datoz eta kapaz gehiago produzitzeko lanpostu berdinekin. Orduan, hemen eskulan gutxion biherra dago, ez? Gehiago produzitzen du lanpostu berdinekin. Ekoizpen handixeat danez, ze pasatzen da? Salmenta zuzena edo minorizten bidezkoa, legiaten da txikitxakua edo danalakua itxeko, zailtasunak da. Hainbeste ekoizten dut, nik horre danan salmentian kudeaketia, ez daukat itxeik inundik inoa. Orduan, naho, ja distribuzio enpresa hundixen menpe, nik sortzen duten hori saltzeko, ez? Eta horrez esatien berdina, ekoizpen handixa itzen danez lanpostu gutxintzat, merkatu handixa okupatzen da lanpostu gutxintzat. Baldin bada 3 lagun, egunean 6.000 litro esne ekoizten, 3 lagun horrek sortzen da esne hori saltzen dan merkatu zatixa, 3 lagun horrentzat bakarri da. Osea, bestiek ez dauke legu hori, ez? Eta, berdina, nekazal lanpostu gutxik, lur kopuru zabala hartzea. Esan duten bezala, presioa, osea, ekoizpen handixa bada, salmentia distribuzio enpresa handixen bidez junbida, eta horrek, ez dia ONG bat, eta ez dut utxen dabe. Ez dut utxen dabe, presioak bajau eraitzen dotzue, eta presioa bajatzen danean, margena txikitzen da. Alegia, nik haragi kilua 3 euroan saltzen bot, eta 2,5 kostuak baldin bauzka, baina gaur etortzen bakat merkaona esanaz, 2 laro izan saldu ikatela, isa doblia produzio biot, berdina, irabazi berdinak eta atzeko, ez? Horrez edakar, gehiago produzio biot, eta berriro, hortako biot makina gehiago, eta da, zirkulo bat, ez da bukatzen. Eta adibideak ezautze ditxuanak, jakingo dau. Da, hasi eta bukatzen ez da zirkulo bat. Eta aldi berian ze pasatzen da? Horrekin lortzen dabe, gizartian daun presio mentala bajatzia. Hain merke saltzen da, esan duen eredu hortako produktu hori, ostiaz, gero diru laguntza horretatik kanpo gehatzen dian proiektuek horrekin konpetitzeko kriston zailtasunak dauzku, esan daigun. Orduan, horti dator gure produktua, karua danan zera hori, ez? Askotan bestia be karu ibiltzen da, baina horrek hartzen dau, proiektu buru jabeak eta diru laguntza horretatik kanpo gehatzen dianak, jarraitzeko zailtasunak, ero prekariadia aguantau bier izeti, ez? Orduan, esan du, lurra azalera edo ganadu buruko tamainatik, alegia,
lur gehiago, eta batez behemen arazua dana, abelburu gehiago edo dana alakoa. Horrek, ze dakar, intxumo nekazaritzan eta beltzaitzan deitzerrakue, guk bitxun, pentsatzen dut igual industrian da, baina jardueria garatzeko bidian, erosi itzen dian sarrerak, izen lehike pentsuak, izen lehike produktu fitosanitaizuak, izen lehike petrolioa, izen lehike plastikoak, hortuan kasuan, eta organ horrek handitzu itzen dia, fertilizantiak, pentsuak, herbizidak, antibiotiko eta botikak, eta horrek ze dakar, bestiak beste produktu fitosanitaizuei resistentziak sortzen dira, guk hortuan erabiltzen, ekologikoan erabiltzen ditxunei bebai, osea, kontu handixe eukibidea gauzak asko botatziaken, azkenean resistente bihurtzen dira zuk kontrolau nahi dituzun parasito horrek, eta bestetik dakar, produktibidadea handitzu bi errorrek, dakar, variedade produktibo hauak eta arraza produktibo hauak erabili bierra, txerri bat azten dana etxando hostiaz, edo tomate bat demoten da dena kriston pila. Eta horrek azkenean dakar, horren produkzio azkarrekoak izen ezarren, gure lurreta egokitzuta den, eta askoz jasangarri zauak eta robustu hauak dian, variedade eta arrazen galeria. Bestiak beste. Eta, gero, ez da egiten dut, askotan arazua purinak izeten dira, berez ongarri bat izen lehikeen zatza, hain konzentrazioa honditzen sortzen da, izeten dela askotan arazo bat, eta gauza kontaminante bat. Plastikoak, CO2, fitosanitaizuak, eta agarrez. Eta horrez edakarre oroak, baserritxarren eta beraz komunidadean autonomizian galeria. Hau ez dakit, igual ibili banontzak konzeptu bastante garbizia da, baina autonomiziana da, gero mirene pizkat agroekologizian inguruan berbengo hau, baina autonomizia azkenean da hori, nekazarizak bere jardunan zati handi bat gutxienez kontrolatzea eta ez egotia esan dutena, beti enpresen menpe, ez? Abide garbioa da, hasi transgenikoak erabiltzen dituan nekazari batek, gero ezin dago, hasi horren reproduzioa behorrekin. Datorren urtean berriro hasizia erosi bidea. Hori adibide bat menpekotasunana. Eta berdina da makinekin eta barrikin. Nik makinia joditzen jat eta ez daukat pidezia arrelatzeko eta ez dakizen multinazionalek ekarri bidozt edo dana alakoa. Orduan, modelo honek dakar autonomizian galeria. Hori, natur baliabide asko, lurrak, urak erabiltzen dira lanpostu gutxintzat, diru publiko asko lanpostu gutxintzat, eta gaina hori da nahinaz, lurrak kutsatzen da, eta jantxarra eta atzen da, eta kutsatutakoa, ez? Eta, tokiko arraza eta varietatiak eta galdu itzen dira. Orduan, gero galderetako tartia gongo da, ez dakit balio izan da ben azalpenak, pizkat, hainbat esaldi oker. Hau, onta aia unai neban, eta, dano bez, eusekin ertetzeko ez ere, komentzioa merkiaua da. Merkiaua, esan duten bezala daneako presioa da bitzortiziak, baina, demagun oroar ekologikoa baino merkiaua dela. Ez daukazetan, ze ekologikoan baten batzuk subenzinuak eta jasoko ditxue, baina oroar kontua da bestia subenzionauta hola. Osea, zuen pentsatzen dut beretan olako makineiz eta olako infrastruktura merkiauak izen bideala norbean eskulana baino. Garbi esaten dut, lehen gaixak alako herrialdetan lapurtuta ez dala merkeoa makinaizia hori dana erosi eta jarduera hori garatzia, bestelako proiektu agroekologikoek itxen da bena baino. Osea, subenzionota dae hasta las kartolas, ikusi mide errenta itorpenak, nola subenzioak dian askotan, jardueriak beak ez dauka benefizio ipe. Orduan, gero merkez aldu lehike, kriston diru laguntzak jasotzen dialago. Gozea azetzeko gaitxasuna dauka. Beste betxur ze honek emoten dau, tomatia ipintzen duzu hidroponikoan, invernaero baten, sementu pusketa baten gainean, eta la de Dios, eta atzen duzula lur hartatik kriston tomate pila, eta bat bestian atzetik eta kriston pila. Baina horreako
insumo lehen esan dutena, jana beste lur batetik dator. Alegia, lurrak emoten da dena. Gure inguruko lurretik eta alku ekiz. Itxegatik intensiboan ez da gehiago betatzen. Itxen dana da beste lur batzutatik ekarri. Eta hemen ipini itxut. Argazki batzuk, honek simplia dira, baina, bueno, soja Brasilen, soja Argentinan, deforestatzen, hemengo adibidez, ganadizia industrialeko proteina iturri nagusia soja da. Eta soja hori ekartzen da beste leku batzutatik. Karo, gero hemen nekazal ustiategi batek, igual, 500 behi eukiko itxu. Eta esan, zenbat jan produzitzen da gen? Bueno, jan produzitzen da, baina ez da lur ontatik etatzen baizik. Eta ekartzen da kanpotik pilia, itxekako ganauai emon da ganaua egizentzen da. Berdina tomate hidroponikoak, esan dutena. Tomate hidroponikoei ez da gure lurretik jaten. Tomate hidroponikoei nutrientia kanpotik ekartzerakoe. Ekartzerakoe Saharako minetatik fosforua, ekartzerakoe potasioa lurreko minetatik eta nitrogenua, eta botatzerakoe sustarreta. Hemen zerutik ez da sortzen. Zerutik ez da sortzen. Kontua da, lehen gai horreanak nundi atozen, edo gure lurretik, eta modu jasangarri baten inda, edo produkzioa intensifikatzen duen, eta gero datozen auskalo nundik, ez? Auskalo nundik hortan, berriro, kanpote datorren hori, ez da bi herrin arteko truke sano eta justu bat, hor multinazionalak dae, sojak eta, nik ez da egiten ondo, baina barkuan datozenean bursan kotizatzen dae, barku bat pentsuana dator jabe saldatzen, bat erosten, bestia saltzen, osea, puntu hortaino ahi hauta dago temia. Orduan, esan dena, sortzen badu eredu bat, zeinetan, hori dana ekarri beharra daun, irabazten dabe, betikuek, hortan noi arren, ez? Baserritarrak bizirauteko modu bakarra da, hori. Diru laguntzak da helako, bestela ez. Eta nahikoa ona da, hau beste bat. Hasieran esan duten, ekologikoa supergona, eta baina nik ez dobi errezebe supergona, nire edo gauza bat, nahikoa ona. Euskola beleko tomatiak, gehixenak dia hidroponikoan ekoiztutakoak, alegia lurrian sartze ez dianak. Sartzerako erregadizotik, sartzerako nutrientiak. Hori ez da nahikoa ona be. Eta azaltzen aizen edo, bizkat hori transmititzen edo, eta guk itzen duna ez dara ez espeziala, baina bestia ez da iatzen nahikoa ona izetea, ez? Eta gero askotan pasatzen dana, eta hau nahi neban, miren egitzen mona horretik, kontuz nekazarita beltzainek, hemen komilekin dago, kontuz nekazarita beltzainek diote. Askotan, hainbat sindikatuk eta barrek dauken diskursua, edo alalarko pisten inguruan. Moten dau, nekazarizak talde ekologisten kontra, eta emoten dau, bizkat ingurumena zaintzeko edo beste hildo batzutan hartutako neurrisek, edo diru laguntza horredanak beste modu batea banatzeko neurrisen aurrean, zeiduan datoz nekazarizak esaten, jode, lehen gaizki genden da ointxe zatozte gurre matatzea, ez? Normalean hori ertetzen dian horre dia asko nekazarizia baina terratenientiak edo txiringituak ondo montauta duzkenak edo, asko puteauta denak bebai, baina diru laguntza horriko oso menpeko dianak, ez? Eta hori, esaten hori ertetzen danean, euki beti bigarren ikuspegi bat pentsatzeko, igual beste eredu baten gabitzen nekazarita beltzainak igual ez gaela hain desadoz edo ez gaela hain kontra. Hori, ez dakit bestio geuki izen dozuen sensazio hori, baina, pasatzen da bizkan. Eta, hau da beste bat ilaportutakoa, Bilduko jardunan ditzen beste bat ekindako aurkezpenekoa, ontsa izena txatez ortzen baina. Maribi Uarte buru ekindakoa. Eta, hori, datua dira, munduko populazioan 110, baserritxar txiki ertaina dira, lurretik bizidan jendia, horretatik 110 emakumeak. Lurran 110ekin soilik, populazioan 130 elikatzen da, ez? Eta agroindustriak erabiltzen da lurren 130 ikusi du zela, lehenengo argazki horretan,
Eta horreko esten dago, elikagaixen 30, baina eixa dana, pentsua itxeko, eta soja eta harto transgenikoa da, ez? Eta, bueno, hau biniot hemen, etxeak autokarabana, bizikleta, mugikor, bidea, luxu, baote komunitatearen buru jabetza baino altxorre derra horik, bueno, nire ustez ez. Eta, hoxe, baina pixkat alternatiba hori nundik doiaren eta ze hildotan kokatu bilitzaken, pixkat mirenek azalduko dela uste dut. Eskerrik asko. Txena. Txaldeon. Pantalla ondile eta... Bueno, a ver. Bueno, atzaldeon da noi eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, iritsi zanean gonbidapena ja oen dela denbora bat, bueno, baiezkoa baitare, nahiko, bueno, egoki edo eroso, ez? Jakinda baitare aitzolekin batea izango zala proposamena, nolabait jarduten dugulako, ez? Pixka bat panorama azaldu, edo nola ikusten dugun dela panorama hori, eta baitare itzole-goren bukaeran esaten zuen horren aritik, ez? Planteatzen dalako, badirudi hori dala bidea eta ez dagoela beste modurik, ez? Nekazaritzatik edo bizi alizateko, ez? Eta, bueno, egile da panorama ez dela oso baikorra, eta neuk emango ditut olako beste datu batzuk eta kontu batzuk, jabetzeko zein olako egoera urgentean gauden, azpimarratzeko arazo nahiko larrien aurrean gaudela, baina baditugula ere erantzun batzuk, eta ikusteko badaukagula, zentzu hortan, elikadura estrategia bat edo, gure herrietatik ere eraikitzeko aukera. Apur bat hor kokatuko dut hitzartzea. Eta optimismo horretan nik uste, akaso bate baino gehiago, ikusi izan dezue kamisetak baldin badira, edo argian, argiarekin batera, lurra herriari deika egitako aldarri hori, eta aldarrikapen horrek neuk uste batzen duela zer dan agroekologia, eta zer dan agroekologiaren bidetik lortu nahi dugun elikadura burujabetza, ezta? Lurra, komunitatea eta lurraldea. Apur bat nola egiten dugun norentzat eta nola eraikitzen dugun gure herria horren bitartez. Eta, bueno, izan da baita ere oso ekimen positiboa, apur bat aitzoleko hor bukaeran ere aipatzen zuen horretan, eredu honetan dabiltzan hainbat baserritar, elkarte eta kolektibo desberdinak batzeko aukera eman duelako, batzutan ez dalako hain erraza, lehenengo sektorean eta elikaduran dabiltzan eragile desberdinak batzea, eta askotan beharrezkoa indar hori sortzea. Eta honek ere eman du aukera hori, mahai berdinaren bueltan,
jende, askotan elkarrekin jarri ez dianak izan, hitz egitera eta ikustera nola eraiki dezakegun alternatiba hau, ezta? Eta horregatik, mezu positibo batekin haste aldea, eta norbaitek begiratu nahi baldin badu, argian topatuko du ekimenaren berri. Negi askotan tokatzen zait olako kontzeptu eta gauza lehorrago eta hitz egitea, ez? Unibertsitate gatozelako eta mogida guzti horiek. Baina bai komentatu nahi niun, nondik hitz egiten deunean gure alternatibaz eta beharrezkoa dalako apur bat, saltzen diguten eredu agroindustrial hori edota bionekazaritza eredu berri horiek bioteknologiarekin oso lotua dagoena, zer argumento edo non kokatzen gara horren aurrean, edo zer erantzuten diogun edo nola erantzuten diogun horrei, ez? Eta orduan hiru edo lau kontu horrez. Ekodependentzia eta interdependentzia hitz egiten dugu. Ekodependenteak garelako, nolabait agroekofeminismotik azkeneko urtetan hau nahiko edatu da, ez? Bi gauza hauetaz hitz egitea, ekodependentzia eta interdependentziaz. Naturarekiko dependentea garelako, ekodependentea gara, behar dugulako naturan orekan egon, eta oso nabarmena izan da pandemia garai honetan desoreka horiek nola kokatu gaituen, zenolako ahultasun egoera batean kokatzen gaituen, eta aldi berian interdependentea gara geure artean. Danok daukagulako gure bizitzan zehar beste norbaiten zaintzaren beharra. Eta hori ematen da bizitzako etapa desberdinetan, modu desberdinetan. Baina zentzu hortan, ikuspegi horretan kokatzen dugu ere elikadura lantzeko modua. Hau da, naturarekin orekan eta geure artean, komunitatean ere, zenolako beharrak ditugun kontutan hartuta. Danok ez gabiltzalako edo ez gaudelako gure elikadura modu berean, osasuntsuan eta orekatuan zaintzeko egoera batean. Leno komentatzen zuen Aitzolek, ez? Tomate ekologiko batzuen prezioa, segun eta ze soldata daukazun, gaur egun ezin dituzu tomate ekologiko horiek erosi. Kontua zergatik gertatzen dan hori. Eta nola eraikitzen dugun eredu bat, hori danon eskubidea izateko, ez da? Orduan, naturarekiko dependentea gara eta elkarrekiko dependentea gara eta pixkat hortik abiatzen gara. Gero, zer dan agroekologia eta zer dan elikadura burujabetza. Aurreko datu guzti horiekin ikusten da zer dan agroekologia. Agroekologia ez da bakarrik produktu ekologiko bat ekoiztea eta horrek daukan zigilu ekologiko bat, zertifikatu ofizial hori, baizik eta hortik haratago planteatzen du bertakoa dela eta bertako eredua, bertako ekonomiari egiten diola ekarpena, bertan lurrari lotutako eta modu horrekatean naturarekin ekoizten den eredu horretan, bertan sortzen da ekonomia bat, eta gainera dago lurraldeari lotuta, da ikuspegi kultural eta politiko bat ere kontutan hartzen dago. Agroekologia ez da bakarrik Almeriatik etorri daitezkeen tomate ekologiko batzuk, baizik eta agroekologia kontutan hartzen du zenolako komunitateari eta zenolako lurraldeari ari zaion ekarpena egiten proiektu horrek, nekazaritza eredu horrek. Hortaz, gainditzen du, gaur egun, esaten dut hau zeren gaur egun, edozen azalera hondiko dendetan topatu alditugu produktu ekologikoak, baina horrek ez du bermatzen, benetan gaur egun, orekan, kontutan hartu behar ditugun beste hainbat irizpide. Eta agroekologiak hori zaintzen du baita ere, komunitatea eta lurraldea. Eta nolabait, agroekologiaren bitartez, horren praktikarekin, horren teoriarekin eta baita ere mugimendu sozial desberdinekin planteatzen dena da elikadura burujabetzaren eskubidea lortzea. Elikadura burujabetzaren eskubidea hitz egiten dugunean, eskubide mota desberdinetaz ari gara hitz egiten. Ari gara hitz egiten elikadura osasuntsu bat izateko eskubidea daukagula danok, gaur egun bermatzen ez dana. Elikadura burujabetzak ere jasotzen duena da, badaukagula gure elikadura zein nahi dugun izatea erabakitzeko eskubidea.
Oda ez bakarrikan eskubidea jatekoa osasuntzu, baizik eta erabakitzeko zer nahi dugun eta nola ekoiztutako elikadura nahi dugun erabakitzeko eskubidea, eta gainera hori kolektiboki egiteko aukera. Hau da, herri bezala daukagula eskubide hori. Orduan, agroekologiak nolabait mermatuta, nola dagoen ekoiztuta, norentzako zelurraldeari atxikituta, nolabait bermatzen du eta lerrokatzen da elikadura burujabetzaren eskubide horiekin. Eta hori ez da kontu berri bat. Hau da ja, hoen dela markada batzuk, Via Campesina nazioarte mailan, 200 milioi baserritar txiki aipatu ditunak Aitzolekoren bukaeran kontzeptu hori eman zuten, ondela hamarkada batzuk, eta oraindikan ere, oso erronka handia daukeuna, ez? Eta gero azkenik elikadura sistema, baita ere kokatzeko, zen askotan hitz egiten dugu nekazaritzaz, baina hori azken finean bada izeber baten edo kate begi bat ekoizpena, ulertu behar dugu elikadura sistema batean kokatuta gaudela, ekoizpena, banaketa eta konsumoa elkarrekin lotuta dauzela, eta gaur egungo ereduak egiten ditu kate begi horiek isolatu, ekoizlean eta nekazaritza politika bat planteatzen da alde batetik, eta oso eredu jakin baten gainera, banaketa eta elikagaien banaketa enpresa handiak oso gainera konzentratzen dutenak bai ekonomia eta bai erabakiguneak beste alde batetik doaz, eta hor baserritarrak eta bereziki txikiak ez dute zer esanik, eta ere konsumoa erabakitzen da eta saltzen da beste modu batera, ez da erabakitzen, zera, gure eskola jantokien menuetan nola antolatu behar dan hori sistema osoa kontutan hartuta adibidez, ez? Orduan, kontutan hartzea hitz egiten dugunean nekazaritzaz, begirada zabalori eukitzia, ez? Elikadura sistema bat dagoela hor, eta logika horretatik erabakiguneak eta ekoizteko moduak eta aipatzen ditugun agroekologia eta elikadura burujabetzarekin bat datorrela. Baina kate begi horiek isolatu gabe. Orduan nola planteatzen dugun benetan ekoizpena eta konsumoa nagusiak bezala sistema horretan eta banaketa izan behar duela nolabait horretara egokitzen dan kate begi bat eta ez alderantziz gaur egun gertatzen den bezala, non banaketa enpresak baldintzatzen dute beste guztia, ez? Bueno, apur bat hau da kontestua kokatzeko nondik hitz egiten dugun baitare gauza guzti hauetaz hitz egiten dugunean. Iepa, orduan, osatzeko baitare, Aitzoleke aipatu duna, eremu globalean hartzen dira hainbat erabaki, zuzenean eragiten dute zer jaten deun, egunero. Zentzu hortan, nola jan nahi degun, alako nekazaritza eukiko deu. Orduan, hori, espalditik esan dagoen kontu bada, baina, errepikatzen da, ez? Eta zentzu hortan, eremu globalean, badaude, hiru elementu, hiru politikarekin lotuta dauzenak azpimarratu behar diranak, ez? Batetik, PAK deitzen dan hori, nekazaritza politika bateratua, aipatu ditu gauza batzuk Aitzolek, bestetik, baserritik maira estrategia, gaur egun asko hitz egiten da, ez? Europako itun berdea, ez? Eta Europako itun berdean bi estrategia nagusi daude. Bada biodibertsitatearen estrategia, eta bestea da Farm to Fork estrategia, hau da, baserritik maira estrategia, hori da bigarrena, bai? Eta hor zer gertatzen ari dan, eta nola erabakitzen ari diran, urrengo 2030 urte bitartean, zen nolako nekazaritza estrategia garatuko dan, bai? Eta azkenik dago, orain oso pilpilean dagoen Europako diru laguntzen funtza hori, ez? Next Generation, ez? Urrengo belaunaldiei uzten ari garen hori, ez da? Orduan, hiru elementu horiek markatzen dute eremu global hori, momentu honetan oso modu garrantzitsuan, ez? Datu batzuk ematearren eta
batzuk aipatu ditu aitzolek, baina nekazaritza politika bateratuan adibidez, ez? Nola banatzen da diru laguntza hori, zeren egile da, jaten dugun hori, edo supermerkatura joaten garenean apal batera eta ikusten dugunean askoz ere merkeagoa dagoela beste hori, bai? Esaten da, 3 aldiz subentzionatzen dela. Subentzionatzen da kontsumitzailearen poltsikoak ordaintzen duenean, subentzionatzen da nekazaritza politika bateratuarekin, eta subentzionatzen da Europako barne produktu gordinaren osasun gastua ia 8%koa da. Bai? Hau da, osasunan ere gastatzen dan diru hoietan, asko datoz dieta oker baten ondorioz. Orduan 3 aldi subentzionatzen da, ez nekazaritza politika bateratuarekin bakarrik, ja izugarri edala, nola egiten da banaketa, baizik eta baita ere osasun sistema publikoaren diruaren kontura, ez? Zentzu hortan, Europar Batasunako aurrekontuan, naiz eta asko jetxidan nekazaritza politikak daukan garrantzia, oraindik ere ia 140 suposatzen du. Osea, konturatzeko zen olako diru poltsasari ari garen hitz egiten, eta esaten da, norbanako jartzen dugula 114 euro urtero, bai? Horretarako, ez? Banatuta dago, nekazaritza politika bateratuak 2 zutabe ditu, laguntza zuzenak deitzen diranak, eta gero, bestelako landa garapenari dagozkion 2. zutabekoak, eta banatuta dago laguntza zuzenak ia 175 dira laguntza hoiena, bai? Eta nola banatzen da lehenengo zutabe hori? 180 banatzen da hartzaileen 120 artean, bai? Ikusten dugun eredu handi horrei lotuta, tamainarekin zerikusia daukalako, ez? Halako azalera, halako diru laguntza. Eta ondorioak horiek die. Eta baita Euskal Herrian ere. Euskal Herrian ere laguntzen 150 hartzaileen 110 artean banatzen da. Beste 150 jasotzen dute 180ak. Bai? Hala ere, esan beharra dago, diru laguntza jasotzeko ere, zailtasuna handiak daude, eskubide historikoengatik, leheno aitzelek komentatu duen bezala, ez? Baina, kontu da, joan den urrian, erabaki da, urrengo 7 urtetarako nekazaritza politika bateratu berria, eta ez da kontutan hartu, inondikan ere, gaur egun dauzkagun erronkak, bai? Eta ez da kontutan hartu, esaten dugun, baserritik mahaira estrategia hori. Bai? Baserritik mahaira estrategiak jarri ditu mahai gainean alde positibo batzuk edo izan daitezke. Batetik, kontutan hartzen duela elikadura sistema, bai kontutan hartzen du ez nekazaritza bakarrik, baizik eta elikadura sistema bere osotasunean kontutan hartzen du lotuta dagoela, katebegi horiek lotuta daudela, planteatzen du 2030erako pestiziden erabileraren 150 jeistea, eta planteatzen du baitare nekazaritza ekologikoan ekoiztea lurrazaleraren 125 Europan. Baina hori positiboa baldin bada ere, utzune nabarmenak ditu, zeren ez du planteatzen hori nola egingo dan. Ekologikoan egingo da, baina zen olako eredu eta lan baldintzekin lotuta. Zen olako abeltzaintza eredua edo arrantza eredua. Nola konsumituko da, nola planteatzen dira banaketak, merkaturatze bide laburrak erabiliko dira, ez da horretan sartzen. Ez da ere zenolako ikerketa edo bultzatuko dan eta erabakiguneak ere non egongo diran urrengo urteetan kontu guzti horietan. Orduan, jasten da berdez estrategia hori, baina gero nahiko utzala da, ez? Benetan estrategia eta eredu iraunkor batetik begiratu ezkeo, ez? Eta gero, joan den 15aldian egin unariketa izaltzen hau, eta, ni izoztuta gehiatu nintzen, egia, ez gara, sorprenditzen gara, gero, eta ez da bukatzen sorprenditzeko gaitasuna, eskerrak. Baina, en fin, Next Generationeko diru laguntzen kontu honekin, Euskal Autonomia Erkidegoan Eusko Jaurlaritzak nola erabaki dauen banatuko dituela diru horiek.
Bai? Dago olako borradore bat, dokumentu borradore bat, eta apirilean suposatzen daia behin betikoa onartuko dala, legebiltzarrean, eta jungo dala Madrilera, Madrilen erabakitzen da, zer jungo dan Europara, bai? Eta iparraldeko proiektuak berdin Parisen erabakiko dituzte eta Bruselesera jungo dira, ez da? Bueno, Euskal Autonomia Erkidegoan erabaki diran, finantzatuko diran proiektu zerrenda horietan, bueno, nik egin olako zoom bat, ez? Lupa bat jarri, jakiteko zeintzuk diran, guri porta zaizkigun horiek aber hor dauden ala ez dauden, ez? Eta, bueno, hor dago emaitza, bai? 13.135.000 eurotik 220 izango dira, hau da, 1,7 ila, bai? Da, hurbildu leikena, ez, elikadurari lotutakoa. Zen, gainera, begiratzen baldin badugu, zer dagoen, 1, 2, 3, 4, 5 lerro horietan, nik ez dut agroekologiarik ikusten. Inon, bai? Hau da, Basque Food ekosistem hori ez dakigu zer izango dan, baina izan daitezke Arabako tomate hidroponikoak, lasai aski, 20 hektareako proiektu hori, akaso entzun duzue, gero aipatuko dugu. Basque terrestre basordaz hori dala egin nahi dutela lehorrean arrain ekoizpen proiektu, makroproiektu horietako bat, bai? Eta ikusten da bezala, zati desente, ez? Erdila ia eramaten dau, bai? Bizkaiko aritzaren reforestazioa, bueno, ez da txiste bat, ez? Ia, hola, ez dakit. Donostiako elikadura estrategia, gai honetan ibiltzen garen oso ondo dakigu Donostian ez dagoela elikadura estrategiarik, norbaitik eskatuko zioten Excel horretan sartzeko, ez? Eta ekosistema bat hor gastronomiarekin lotuta eta hori da sartuta dagoena. Da, niri eskandalo bat iruditzen zait, gero esatea benetan hor planteatzen dala estrategia berde bat, inondikan ere ez dagoenik, ez dagoen nahian, ez? En fin. Bueno, pues hau da panorama, eta pixkat gehitzeko, ez? Itzolek ere planteatzen zituen hoiekin, pues hola banatzen da, eta hola banatzen jarraitzeko asmoa dago. Orduan, kontatuko duten nahi dutena, eta salduko da, ez? Askotan titularretan gauza asko saltzen dira, baina gero begiratzen dezunean hori dao. Hori dao. Orduan, bueno, en fin. Eta nola, ez? Orduan nola. Nola ite deu, zer, ez? Gaina galdera zan gaurko, ez? Eta nola planteatzen dugu transizio sozioekologiko hori elikaduraren testu inguruan, ez? Bueno, nik uste guk erantzun batzuk baditugula eta urteen praktikatik, eta bereziki baserritarren praktikatik ikasitakoak daude adibide bezala jartzeko, eta hola egiteko aukera badago. Kontu da horren apostua egin behar dela, eta agroekologia eta elikadura burujabetzaren apostu bat egin behar dela, eta utzi behar direla bestelako apostu batzuk, non interesa kokatzen diran kate begietan, ez? Orduan, hemen, botan nahi nuna zan, irudi hauekin zera, ez? Bueno, pixkate, aldre bezala izan lehike, baina trantzizio hitza, ez? Erabiltzen zan jardunaldien zea honetan, ez? Bueno, nik uste ja, eta bueno, segurazki Joseba Azkarragari ere entzun izan diozue, akaso bi baino gehiagotan, eta era bat ados nago berarekin, esaten da, trantzizioa ez kolapsatzeko. Ez kolapsuan gaude. Kolapsatzen ari gara. Ez da zerbait momentun batean paretaren kontra jongo garela eta batean termometroa jetxiko dirala 20 gradu, edo igoko dirala 20 gradu, aldaketa klimatikoarekin. Ez kolapsatzen ari gara, prozesuak dira, gertatzen ari diranak aldaketa klimatikoarekin. Eta zentzu horretan, trantzizio baten aukera egongo litzateke, benetan modu ordenatu batean, eta ikusiko bagenu, aukera bat, kolapsatzeko aukera daukagu, guazen trantzizio bat egitera ez kolapsatzeko, baina eske kolapsatzen ari gara. Eta, bueno, hemen geure burua ikustea besterik ez dago, ez?
Zentzu horretan, gaur egun bai bizik eta bai atakek eta baita bere beste hainbat kolektiboek azpimarratzen dutena da metamorfosiaren eta edo eraldaketaren kontzeptua, ez? Hemen ere, Gipuzkoan, ez? Ekonomia sozial eta eraldatzailearen zea hau, ez? Asko dabil, ez? Eta nik uste aldaketa hori ere egin behar dugula geure buruetan, ez? Trantzizioaren aukera ja agortuta dago. Egin behar dugu benetako eraldaketa bat. Benetako eraldaketa individual eta kolektibo bat. Eta hori ez baldin badu egiten, kolapsoak jarraituko du, eta, utziko duguna da, ez? Eta hor, ustete karakolarenak desazkundearen logika horrek laguntzen digula, ez? Metamorfosi hori nondik egin dezakegun ikusteko, ez? Jai horrerok guatzen naiz zean, konfinamentuan geundenian joan den apirilean edo, berari entzuten, ez, komentatzen zuen kultura aldaketa bat sortu behar dugula, ez? Geure metamorfosi edo eraldaketa horretan, ez? Bada, desazkundearen kultura edatu behar dugu, hau da, gutxiagorekin bizitzen ikasi behar dugu, eta horrek ez du esan nahi okerrago biziko garenik, eta gutxiagorekin bizitzen ikastearena. Gero bestetik, banaketaren kultura, danok ez gaude leku berean, eta onartu behar ditugu gure privilegioak zentzu diran, eta zentzu horretan nola egin dezakegun banaketa hori gauzatzeko, eta gero zaintzaren kultura. Ekodependenteak eta interdependenteak garelako, eta zaintzaren kultura bat ere edatu behar dugula. Eta nola baite, nik uste oso ondo laburbiltzen dula, zaintzen baldin bagara, desazkundearen logika batekin funtzionatzen baldin badugu, eta banatzen baldin badugu gehiago daukaguna, posibleagoa egiten da eraldaketa hori modu ordenatu batean egitea. Bai, zeren, kolapsatzen ari garen horretan, egiten dugu modu ordenatuago batean eta kulturalki pixkate irizpide horiekin, edo bestela, arrakalak gero eta handiagoak izango dira eta talkak ere bai. Orduan, panorama pixkatere hori bada eta nola horretan, gure funtzionatzeko moduak individual eta kolektiboen eraldaketa bat eskatzen dute, ez? Eta, jetxiz, apur bat lurreratuz hori, nola egin hori eta nola eramaten dugun hori gure herrietara, ez? Gauza askotaz hitz egin leike hor, ez? Nik aipatzen ditut hemen 7 eta gero igual, zuek ere botatzen duzue besteren bat, ez? Edo batzuk, ez? Horregatik jarri du trantzizio prozesua komila artean. Nik ezagik diran trantzizio prozesuak edo benetan eraldaketa prozesuak benetan sortu behar ditugunak, zen aldaketa radikala. Erradikalak izan behar gara. Nik usten daita nahi ez gauden kontestuarekin, ez? Eta 7 puntu horiek gainea alkatea dagoela hemen, aprobetxatuko dugu, ez? Interpelatzeko baitare udalari, ez? Baina udalei, ez? Orokorrean baitare, zeren gertatzen dena da, elikadura kontuak eta nekazaritzako kontuak askotan kompetentziak ez daude udaletan, bai? Legebiltzarrean edo diputazioetan, ez? Aldundietan daude. Eta oraindik ere gehiago, udazkenean landa garapen lege berria onartu nahi dute legebiltzarrean, eta oraindik ere horrek eramango du, boterea gehiago konzentratzera goraka, bai? Nola, aldaketa batzuk badatoz behitik gora, instituzioetan, neurri batean, boterea konzentratzen dute gorago, eta horrela, gehiago kontrolatzen dute movida, ez? Nola, eta esateko. Udazkenean datorren landa garapen lege berriak, oraindik ere gehiago joko du botere konzentrazio horretara, baina, hala ere, badaude udalerri mailan eta eskualde mailan gauzak egiteko aukera. Eta nola horretan, nik 7 puntu hauek aipatu nahi nitun, ez? Bada, lurra
lurra eta lurzorua bereziki, ez? Hau, momentu enten gainea, Gipuzkoan, udalerri askok beraien hirigintza planak berriztatu behar dituzte, bai? Eta zentzu horretan beharrezkoa bihurtzen da, eta gura lotuta dago 3. puntuarekin, errelebo itinerarioak markatzeko, lehenengo sektoreko erreleboaren itinerarioak, lurra gordetzeko nekazaritzarako. Gipuzkoa da Europa mailan lur artifizializazio kopuru handiena daukan lurraldea, eta, hori utzi egin dugu, hola gertatzea. Eta zentzu horretan, udalerriek badaukate aukera hirigintza planak egiterako orduan, lurra dauzkaten udalerriek, noski, hori ere horrekin baldintzatuta dago, gordetzea lurrak horretarako eta babestea. Estatu mailan badago iniziatiba bat, Interbegas deitzen dana, gero ere jarriko dugu adibide hori, irudi batzuk egongo diralakor, precisamente horretarako pentsatuta dagoena, hau da, balio handiko lur agroekologikoak gordetzeko ekimena, edo ez dakit nola deitzen zaion zehazki, baina, egitasmoa hori da, ez? Sortzea figura juridiko bat, non, horrei tiraka, ez? Posible dan lurren babeserako ekimenak aurrera ateratzea. Baina udalek egin dezakete hori beraien hirigintza planaren zean, ez? Hor gaindegiak adibidez ere egin du lan polita, ez? Badauka software bat, non herri batek zenolako nekazaritza lurreren emankorrak dituen, eta horren identifikaziorako tresna bat sortuta dauka, eta hori interesgarria da, ez? Udalerri batek aztertu nahi baldin badu hori, ez? Lanketa hori egiteko. Eta hori, esan bezala, erabat zuzenean lotuta dator errelebo itinerarioak, ez? Hemen eskualde honetan, nik behintzate begiratu dituat datuak, dauzkagun datuak, porque hori da beste movida bat, hemen gertatzen dena, bai? 2009 urtetik ez dago nekazal zentzua eguneratuta, hori 20 urtetan ez egotea eguneratuta, oso gauza harrigarria da, bai? Baina, datuak ez eukitzeak da eskandalorik ezabaltzeko oso estrategia garbia, ez da? Eskualde honetan, bai ustiategi kopuru eta baita ere hektarea kopuruak erdiak jetxiziran 1989-tik 2009-ra. Ordu ezkeoz ez daukagu daturik, baina danuk dakigu, azkeneko 10 urtetan zer pasaudan. Orduan, erreleborik ez dago, eta erreleborik ez dago bereziki esaten da 3 arrazoi nagusiengatik. Gaur egun gaztenek, deitzen den gazten instalaziorako programa hori Eusko Jaurlaritzakoak markatzen ditun baldintzak oso zorrotzak dira instalatu nahi dunarentzako, izan behartzera gaztea, 40 urtetik bera, lurra auki behar duzu, eta planteatzen diran baldintza horietan, gertatzen dana da, lurrik ez baldin badaukazu, gaztea ez baldin baduzu, ez baldin bazara, esperientziarik ez baldin badaukazu, soldata bat ateratzea nekazaritzatik dakigun bezala, zer nolako zailtasunak dauden, eta gainera, errekonozimendu oso, ez dago errekonozimendu oso handirik, akaso azkeneko urtetan, pixat gehiago, baina, baserritarra izatea ez da izan gure seme alabei ospea emango dien lanbide bat ez daula ikusi izan, ez? Erreleborako jendirik ez dago, eta daude zailtasun handiak, eta errelebo itinerario berriak markatu behar dira, gaztenek ez du funtzionatu 20 urtetan, eta hor darrai. Eta, badaude presio batzuk edo alternatiba batzuk, beste nolako itinerario batzuk markatzen hasteko, ez? Baina lurzorua eta errelebo itinerarioak oso lotuta daude, bai? Eta beharrezkoa da hor, herri batek jartzea eskura lurrak, eskualdeko baserritarrak ere eukializateko bereziki familia kanpoko errelebo hartu nahi duten hoientzat. Gaur egun errelebo hartzen duten 150 baino gehiago dira famili kanpokoak, bai? Orduan horrek ere, esaten digu zerbait, ez? Gero, planteatu behar dana da, baita ere herri mailan zen olako nekazaritza
nahi dugun sustatu lur horiei lotuta, eta horre, Aitzolek zabale azaldu du, ez? Eta kontutan hartuta zein diran sortzen dituen ondorio klimatikoak bestelako eredu agroindustrialak, bai? Naiz eta, ematen du pandemia bat etorri dela, gaur ustez, ez? Notizien bat atera dela, ez? Hainbat ikertzaileek esaten dute, ez? Animalietatik eta ekoizpen agroindustrialetik datorrela pandemia, ez? Nahiko lurperatuta geratu dira pandemiaren arrazoiak, ez da horretaz hitz egiten, ez da pandemiaren kausetaz hitz egiten, esaten da nola gaindituko dugu, ez? Bakunak eta txertuak, baina zergatik gertatu da hau, ez? Eta, nekazaritzako sistema osasuntsuak eukitzea, zentzu horretan, dira gure txertorik eraginkorrenak, ez? Gero beste elementu bat da, zenbateraino gure herrian, dieta osasuntsuak eskaintzen ditugu danentzako, ez? Gaur egun jaten dugunaren 1/8 bota egiten da. Eta aldiz, jendea batek zailtasunak ditu elikadura osasuntzu bat eukitzeko, ez? Orduñako herrian adibidez ari garen lanean, hango estrategiarekin, herri mailan ari dira lanketa bat egiten, zenbat janari botatzen den herrian, nondik dator botatzen dana, eta nola planteatu dezaketen banaketa bat, orekatuagoa eta erosketa zentzuzkoagoa elikadurari lotuta, eta herri mailan ere egin daiteke, alde honetatik ere lana, Gero, betiko kate begilea, askotan hor zentratzen dira alternatiba asko herrietan, eta da banaketa sare lokalak, uste Erein da Janeko kideak hemendikan ere badirela, baina horre, bai izaten da, kontsumari lotutako alternatibak sortzea, zuzenean baserritarrari erosten diotenak bidezko prezio batean eta agroekologiari lotutako proiektuei, baina banaketa sare lokal horiek ere formato oso desberdinak hartu dezakete, batzuk akaso ezagutuko duzu, Azpeitiko azokari lotutako baserritarren lotutako denda bat ere, azoka sustatu, azoka suspertu eta gaina daukate denda bat, iraunkorra hor, elkarrekin eraikitzen dana, baina gero hori da gune bat edo hornikuntza gune bat, zen hortik ere sortzen daukera aurreskolara banatzeko, eskolara banatzeko, kulturguneari banatzeko, zaregoitzara banatzeko, orduan hornikuntza, elikadura estrategia hori eraikitzen da gune batetik, Orduan, konsumari lotutako banaketak sare lokalak eraiki daitezke, baina, eredu desberdinak ere badira, banaketa kate lokal horiek eraikitzeko, Gero, 6. elementu bat azpimarratu nahi nuna zen, pentsatu behar duguna, zeintzuk diran jarduera produktiboak lehenetsi nahi ditugunak, bai? Zenbateraino, merkataritza, turismoa, hirigintza jarri behar ditugun, bestelako sektore batzuen mesedetara, eta nola, hirigintzarena, nik uste oso lotuta dagoena, lurzoruaren antolaketa, lurralde antolamenduarekin, eta hirigintza planekin, baina baitare, zenolako turismo mota sustatzen dugu, nola lotzen dugun turismo mota hori, turismo jasangarria, nahiko bi termino ez oso ezkongarriak direla uste dut, baina sustatzen duguna isialdia, eta merkataritza eta ostalaritza nola eraikitzen dugun hor baitare, lotura bat produktiboak eta esentzialak diran jarduerekin, Eta gero erabakiguneekin lotutako 7. puntua, gobernantzarena. Hau askotan da, azkenaeko elementua aipatzen dana, baina edozein proiektua martxan jartzen dugunean, izaten da la madre del cordero esaten dana, bai? Zen nola antolatzen gean, nola hartzen ditugun erabakiak, zer rol eta zer rol banatzen ditugun, nola antolatzen ditugun gure konfliktoak edo sortu daitezken gatazkak nola erabakitzeko moduak bilatuko ditugun, bai? Zenek parte hartzen duen erabakigune horietan, bai? Nola erabakigune hori harremantzen da
maila desberdinekin, udal batean antolatzen baldin bada elikadura mahai bat, bai? Nork hartzen dute parte hor, mahai horrek zen olako erabakigune maila daukan, bai? Nola harremantzen da mahai hori beste administrazioko beste maila batzuekin, bai? Hori importantea bihurtzen da olako elikadura estrategia bat eraiki nahi dugunean, bai? Orduan, zazpi puntu hauek, lotuta daude edo barneratu behar dira herri batean elikadura estrategia bat eraiki nahi baldin bada, ez? Nondik hasi, errealitate bakoitzatik hasten gea, Orduñan era batetik hasi ziran, Baztanen beste leku batetik, Orduñan Azpeitin beste leku batetik, direla guretzako momentu honetan 3 erreferentzi nagusiak hegoaldean, bai? Eta, 3 kasu horietan badituzte elementu guzti hauekin harremana, bai, elikadura estrategia horretan. Eta, badira puntuak, herri batek kontutan hartzekoak bintzat, estrategia bat eraiki nahi badugu, ez? Eta, gero hemen ipini ditut adibideak, ez? Basaten dugu nola horretan baditugu erantzunak. Eta erantzunak badira 7 puntu hauekin lotuta, baina eske gauzak egiten ari gara. Hau ez da, unibertsitateko bulego batean pentsatutako 7 puntu, hau ikasi indeu azkeneko 20 urtetan praktikekin, proiektuak martxan jartzen, ekimenetatik, eta zentzu hortan, adibideak ekartzia, ez? Ikustea, gauzak badirela, nora begiratu, eta nondik ikasi deun, eta nondik ikasiko deun, ez? Oraindikan ere, ez? Lurrari lotutako zea horretan, ez? Lehenengo puntu horretan, ekimenak badira, badiz lurzaindia, iparraldeko guretzako, erreferentzi nagusi bat, eta, beti miretsi izan duguna, Gila ere Frantziar estatuan, dakatela lurraren babeserako lege bat oso aproposa, egualden ez daukaguna, eta albidetu diena lurzaindia ere martxan jartzia, baina Interbegaz Espainiar estatuan, pixkat, bide horretatik jo nahi du neurri batean, bai? Eta gero trebatu, bada, iparraldean dagoen, erreleborako, gaztenek prebia bat, bezala, ez? Instalatu nahi duen pertsona batek, egin dezake probatu, trebatu, ikasi, ikusi, leheno aipatzen zuna aitzolek, ez? Hau ez talako, kontratu bat egiten dizute, bulego batean, edo fabrika batean, edo eskola batean, edo nahi dana, eta jartzen zara, eta urte batean bitan jartzen zea. Honek, prozesuak beste erabatekoak dira, eta ikasketa prozesuak ere bai, eta oraindikan ere gehiago, familia errelebotik ez baldin mazatoz, eta hori gehiengo bat bihurtzen ari da gaur egun, eta orduan, trebatzeko aukera bat, bai? Entrenamentu bat, ez? Eta, kriston proiektu eharra da, trebatukoa, iparraldean, eta estatu mailan, reta da test agrario horietakoa, test agrarioa, ditzen zaio tresna horrei, trebatu bezalakoei, eta, guk ere ekimen bat eskatu dugu, ministeritzara, eta, ari gara pixkat hori bultzatu nahian. Gero, zer referentziak ditugun, baita ere artikulaziorako, ez? EH kolektiboa, da, lurraldetasun ikuspegi batetik ere guretzat, baserritarren artikulazioa adibidea, baina baita ere noski Euskal Herriko Laborantza Ganbara, eta baserri 21, ez? Apur bat, ez? Gipuzkoako, sindikalgintzatik sortutako, agroekologiari sortutako ekimena, ez? Gero adibideak baitare ekoizpenetik sortutakoak, ez? Baserritarren antolaketa komertzializaziorako, sareko bezalako ekimena, ez? Donostia aldean ostalaritzari erantzuteko baserritarren ekimena. Baitare Bizkaigan, Bizkaian baserritar desberdinak antolatutakoak proiektu kolektibo batean abeltzaintzaren inguruan eta esnekiak sortzeko oso proiektu interesgarria. Ekoalde Nafarroakoa, bai, dala sarekoren tankerako bat, baina baitare dendak sartzen dira, beste ezaugarri batzu ditu, edo idoki, iparraldeko sormarka, ez? Baina hemen badago baserritarren arteko elkarlan bat eredu baten bueltan, bai? Eta hori posible da. Zeren agroekologiak eskatzen duen elementu bat eta elikadura burujabetzaren kontzeptuan aipatu dudan bezala, importantea da kolektiboki antolatzea,
bai? Ulertuta, norberak jarri aldu martxan bere proiektua, baina ezinbestekoa da komunitatearekin, eta baita ere beste baserritarrekin saretzea ekimenak aurreratea izateko, ez? Gero, aziekin baita ere dauden proiektuak, azien sareak, Gipuzkoan Aleka proiektua, dauden batzuk hor parte hartzen dute be, eta apur bat ere agroindustriak sareekin egin izan duten biopirataria eta negozioa horren aurrean erantzuteko. Gero, konsumoarekin sortzen dira ere lankidetzak, estrategia komunak, konsumo taldeak, danok ezagutzen ditugu, eta, danok ezagutzen ditugu orain. Batzen naiz, 2008an sortu gendun Gipuzkoan lehenengo konsumo talde nola idezateko, azpeitien, eta hori orduan, nekasarea esan referentzia, Bizkaian, Ene Bizkaiaren gandik sortutako ekimena, edo iparraldean Amapegi lotutakoa, baina, baserri taldeak edo ditu izan dira Gipuzkoan, orain, konsumo taldeak badira figura bat nahiko edatua, baina, ez da hain aspaldikoa, Bestelako konsumotikan sortutako ekimenak, begira, ere indajan ez dago logotipuetan, baina, egon ziteken, batzuk daude, eta errigora ere bai, beste logika batekin, baina baita ere hor daudenak, adibideak konsumotik eraikitakoak, Eta urrengo batzuk dira politika publikoekin lotuta, eskola jantokiena, USF edo Justizia Alimentaria ditzen den ONG-tikan sortu edo asko bultzatu dute, hori, Eta, nik azpimarratu nahiko nuke hemen adibidez, geu ari garela, bultzatu nahian, orain ikerketa batekin gabiltza, zeren eskola jantokiena nahiko, asumituta bezala dakeu, baino gabiltza baitare ospitalen elikadura sistema aztertzen, porque hori da beste mogolloi bat, Hola, ze jaten ari dan ospitaletan, Eta horre ere, irikitzen ari garaia, pixka bat beste esparru hori, zeren, beharrezkoa dalako, zeren hemen katerinak negozio egiten baldin baute, ospitaletakoa daia, zifrak dira astronomikoak. Isialdian zer gertatzen da, esaten genduna, merkataritza isialdiarekin, zenolako logikak eraikitzen dira, Donostialdean sareko adibidez, hor, jatetxe desberdinak daude sartuta, horietako bat Kaxilda da, eta, horre, espazio, elikadurarekin eta agroekologiaren lotutako espazioa. Esan bezala, politika publikoetatik, eredu dira guretzat Orduña, Baztan eta Azpeiti, beren aurrean. Bereziki Orduña eta Baztan, esan behar da, zeren urteetako lanketa bat dago horren atzean, bai? Eta, horregatik izan behar du apostu garbi bat. Orduñan daramate 15 urte baino gehiago. Ez da, 2 urtetan egiten duzun proiektutxo bat, bai? Eta benetan, planteatzen duzunean, herri mailan, edo eskualde mailan, estrategia bat, zure elikadurari begira, o herritarrei eta danon elikadurari begira, Eta, baitare, ikuspegi agroekofeminista deitzen diogu, hor badaudelako, invisible geratzen diran, eta askotan sostengatu izan duten baserria, hainbat eskubide oraindikan ere lortu gabeak, eta emakume baserritarren estatutua onartu zen, ondela ja urte batzuk, baina ez da gauzatu, bai? Eta ikusteri besterik ez dago, zer nolako datuak daude, titulartasunean, eta diru laguntzen manaketan, eta instalazioetan, eta barrez. Orduan, hor badago ere beste bultzada bat, eta etxaldeko emakumeak bada guretzat, hor referentzia, eta baita ere espazio bat non parte hartu, alde honetatik ere,
Eta gero formazioa eta ikerketa, bai? Azpimarratu behar da baita ere, zeren, ez da bakarrikan praktika, baita ere teoriatik ere lanketa egiten dugu, ikasten dugu, eta hori ere sistematizatu behar dugu, ze irakaspenak ateratzen ditugu, konpartitzen ditugu, eta nola pentsatu, horren inguruan, eta, nik uste ekonomia sozial eraldatzailea Kofabrika Gipuzkoan ere badauka bere garrantzia hor, azkeneko 5 urtetan, lehengo egunean kontaketa bat egiten, 30 bat proiektu edo pasadira azkeneko 5 urtetan, elikadura burujabetzari lotuta eta bada kopurutxo bat, ez? Eta gero borrokak, bai? Eta honekin iaia bukatu nahiko nuke, zen igualia denboran zagin nola noan, pasa naiz? Bai? Eta da, guzti horretan resistentzia importantea da, ez? Eta leheno komentatzen zuen aitzolek, eta aipatzearen bat, hemen daude batzuk, badaude, konfinamentu garaian azokak ireki ekimena, ez? Bultzada ondila egon zan momentu hortan, eta hori nik uste azpimarratu behar dugula, baina momentu honetan badaude 2 proiektu oso kezkagarriak, bai? Bat da, behitegiekin zer gertatzen ari dan, Araba eta Nafarroa goaldean eta Arabako tomate hidroponikoen proiektu hori, bai, 20 hektareako proiektu hori, non gainera saltzen digute, ikusten baldin bada etiketan, organikoa jartzen du, bai? Aste honetako, bolo-bolo ibilidan kontu bat izan da, bai? Almerian ekoizten dira, hidroponikoan ekoizten dira, bai? Gero, Kaie Daton Gasteizen dagoen ofizina batean daukate sede soziala, bai? Eta hauek dira, asmoa dutenak Arabako 20 hektareatan proiektu bat jartzeko diru publikoarekin, Eusko Jaurlaritza tarte, bai? Eta dira, eroskin saltzeko tomateak, bai? Horrek ematen du, bertakoa izango da, ez da ekologiko edo agroekologikoa izango noski, baina eske ez da bakarrikan ekartzea, baizik eta zer suntsitzen duen horrelako proiektu bat ekartziak, ez? Eta gainera, subentzionatuta, esaten dugun bezala, ez? Gero, nola deseraikiko duena, ze artifizializatuko duen, eta ze ondoriok edukiko dituen horrelako proiektu batek, bai? Eta salduko digute, lehenengo sektorea, ekoizpena, bertakoa, ekologikoa, bai? Orduan, zenolako betaurrekoa jartzen ditugun kontu honetan, ez? Olako gauzak saltzen diguten ian, ez? Eta baserritar batzuk akaso gaina hitz egingo dute horren alde, eta komila artean jartzeko modukoa, ez? Oso modukoa, ez? Nik uste COVID-ak ematen digula aukera bat ikasteko, nahi baldin badugu, benetan ez daitezela lurperatuta geratu pandemiaren kausak, bai? Baditugula erantzunak, gure kontzientzia gaitasuna ikusi da, momentun batean gehiago, segurazki, ez? Hasiera batean da, igual zerbait egiteko aukera ematen du honek, gero hori danak, eta orain da, beldurra, maskarak eta txertoak eta egoera honetan gaude, behen kontzientzia gaitasuna piztu da, eta nik uste tantolak eta prozesu kolektiboak badute gaitasun hori, eta ez dezagun tentazio auki ezer ez aldatzeko. Bai? Epe laburreko ikuspegi hori ukitzea, eta next generation hoiek ordaindu behar izatea geure kalte guztiak, ez? Geuk sartutakoak. Eskerrik asko, Mixe. Nada, Esto. Nolan galderen tartia haugu, ez? Asko luzatu nahi zala. Ez, marra minutu. Bai, galdera da, gure gizartean dako ze sistema izango litzake egokiena, baratza txikia, basarri txikiak, ero bestelako sistema. Potentzia beharra dago txikian, ero handikoekin bale da.
Hori da, eztabaida niretzako bentzat garrantzitsuena. Bueno, ez dakit, nik bere hortan ez dut, txikixa, azkenean bergarak antolauko balu, bere koizpena hori ez da, zebe txikixa. Bueno, maila hortan, nik esango nuke herri mailan itzen dien antolaketak, hori balekua dan, injartu biharra dagoen, ero ez. Bai, erantzun, bai. Bai, ez esaten dutena, handixa eta txikixa, kooperatiba potente bat sortzen bada, ekoizpeneak, 15 lagunekua, eta baliabideak modu justo baten banatuta eta zera, horrek igual optimiza bitzen ditu. Gauzak, ez dakit hortizo jatzen, hendik esaten dutena, bergarak edo gure eskualdeak erabakitzen badu nola antola, nun ekoiztu, ze ekoiztu, hori danon artian itxia, horre tamaino potente bauka, hori ekoizpen oso potente bat litzake. Hendik izatu denean txikia, da herri mailan, bailara mailan, hildo hortan. Bai, por supuesto. Da ona da, batetik gure kasuan, igual nahikoa lurrik eza, eta bestetik eskumenekin konflikto bat, beste arlo batzutan definitzen da bezala kristaleko zabaixa, hori. Herrixan, udaletan gauza askoin, baina gero diputazioan eta benetan dirua eta eskumenak da lekutan moztu itzen ditu egontuak. Hori aldatu biharra gogok? Bai. Horregatik. Barkatu emire. Ez dakite. Bai, aldatu beharra dugu. Ne uste beste batzuk justo hori ikusita, justo norabidea kontraku da, Ikusita aldatu nahi dugula, ari direla, justo erabaki guneak gora ematen. Ikusten eskala eskualdea dala. Bai? Honetaz, oen dela, urte gutxi batzuk Koldo Lizarralderekin hitz egiten, EH Bildu egon zanean Gipuzkoako diputazioan, behazan nekazaritza arduraduna edo, eta horren ostian, berarekin justo honetaz hitz egiten, eta sareko ekimena martxan jartzen ari ginala, eta eskala igual izan daitekela eskualdea. Baina azken finen da, aitzolek esaten dagoena, ze beharrak dituen elikadura aldetik eskualde horrek, Eta, pentsatzerakoan elikadura estrategia bat, eskala importantea da, eta pentsatuz igual eskualdea izan leikela, neurtu ze elikadura beharrak daukan eskualde horrek. Eta horrei erantzuteko ze aukerak dauden, eta zeintzuk ez, bai? Dena den, agroekologian hitz egiten danean gertukoa edo bertakoa, Euskal Herrian planteatzen da 150 kilometro inguru. Hori da pixka bat planteatzen dan, sostengarria edo iraunkorra izan daiteken, beti ere jakinda nondik datorren, nori ematen ari zaion, ze proiektutik datorren, eta zenolako ereduan, eta hori dana. Baina Azpeitiko elikagunea, Azpeitiko azokan eraikidan alternatiba, ekartzen ditu Euskal Herriko produktuak, Nafarroko hegoaldetik, iparralderaino hartuta, hor konpas batekin egiten duzuna, Hor posible leike Euskal Herria elikatzea. Dauzkagun klima eremu desberdinak kontutan hartuta. Eskala importantea da, eta askotan esaten dugu eskala salto bat egin behar dugula gure proiektu txikietatik, bazterretar desberdinak antolatu, erantzuteko herri baten edo eskualde baten dauzkan elikadura beharrei, bai? Eta hor egon daiteke herri baten eskala, eskualdean, baina horretaz aparte badago aukera, daukagun Euskal Herrian dauzkagun klima desberdinekin, eta bertan jarriko bagina beharrak asetzeko panoraman, elikatzeko izpena egiteko, egin alizatea, Baina, klaro, hori baino, justo, norabideak dira kontrakoak, fokalizatzea araban 20 hektarea tomatea egiteko, monolaborantza. Justo, edo erabakiguneak, udalei eman beharrean kompetentziak edo eskualdeari kompetentzia nekazaritzakoak, orain dela landa garapen lege berriarekin, jaurlaritzara eramango dira kompetentzia batzuk eskualdetan egon zitezkenak, edo, justo tendentziak kontrakoak dira.
Beste galdera, Mateo. Anatzen jagot. Eta, bitxarten, hemen janakin esaten dut, agaitzelik horiek, baina da danakin, Komunidade batek pentsau bidau, beak bizitzeko bidabena, nundik eta bidaben, eta zela bermatuko daben hori, betirako. Nire galdera da, zuek dakizuen edo investigatu da zuen, noiz hazitan okertzen gauzia, lehengo aldetik lurrak eta noiz hazizien estropeatzen, nekazaritza arluan eta ze egoera ikusten jatzuen zuek etorkizunari buruz hau dan aldatzeko. Bueno, gu baino memoria gehiago egin dezaketenak hemen egongo hile batzuk, Guk kana badez gau, baino batzuk gehiago dazka, eta seguraski memoria gehiago ere bai, nondik, noiztik hasi izan hau, Baina, esaten da, Revoluzion Berde hortatik etorri zala, hori 60. hamarkaden bukaeran, 60. hamarkadan hortik etorri zala planteatzea agroindustrialetik ekoizpen intensibo eta eredu handi horiek lortuko zutela produktibitatean oinarrituta gozea akabatzea munduan eta askoz ere eraginkorragoa izatea nekazaritza eta hola. Baina, Euskal Herria estatuarekin batea sartu zanean Europar Batasunean, 80. hamarkadan, hor nik uste danok eduki dezakegu memoria edo gehienok, zenolako baserri eredua zegoen orduan eta zein dagoen orain, eta ze baldintzak markatzen diran handikona, eta zenbat baserri desagertu ziran orduan, hori izan da, bilakaera bat eredu horrena, hamarkada horietan sortu zana. Dena den aurretikan ere, baserria ere ez da sekula izan, hortik bakarrikan bizitzearena, izan da gehiago autosufizientziaren horretan, baina lanbide bat bezala pentsatzea nekazari izatea, hortik bakarrik bizitzea, gaur egun dauzkegun premilekin, ez da sekula gertatu ere, Orduan, ez da bakarrik egontzala hor aldaketa bat, hau da nekazaritza ereduan, gizarte eredu aldaketa bat eman zan baita ere, Eta orduan, lanbide bezala ere ulertzea, gaur bezala ulertzen duguna, ere oso kontzeptu berrile da, zentzu hortan, Orduan, planteamendua dana da, edo nik pentsatzen detena da, baserritarrak funtzionarioak izan behar zutela. Zeren hezkuntzan funtzionarioak ditugu, osasunean funtzionarioak ditugu, eta elikadunan zergatik ez? Oinarrizko eta esentziala da zerbait da, eta soldata duin bat eukitzeko logika guztia dauka. Gertatzen dena da, horrekin negozioa egiten dela, merkantilizatu egiten dela. Nire ikuspegia hori da, ez gaude aduz, baina oinarrizko bezala bide hartu beharko litzateke elikadura estrategiak martxan jartzea eta nekazaritzatik modu duin batean bizi beharko litzateke esentziala dalako, gure bizitzetarako. Eta horrek ekarriko luke, segurazki, natura bestera batera zaintzea eta ekodependentzia hori kontutan hartzea eta dana bestera batera konponduko litzateke, Negozioa tartean ez balima dago, Kapitala eta produktibismoa. Nire iritzia da. Oso ondo. Igual beste iritzi batzuk edo karpenak edo ez dakit. Iepa, atzaldeon, ekarpen txiki bat itxearren bakarrik, lehen behar baino zuen arixan eta bizkaik galdetza zaban horren inguruan, baiarako eskala eta esan dituzuen danekin oso ados. Baina gauza bat eukibio kontutan, lehen adibide batzuk emon dituzue, eta hori kilometro zero adibidez totentzun.
Baina hori da oso adibide garbisa, eta esate baterako Kaparrosoko behi-granjia eta tribunalak eta arrazoia mondotza egitzeko 7.200 behi die. Eta eroskeik aurreko hastian, Naparroa, mentzatan Naparroako geixe saltzen den periodikuan eta, hori, bertako esnia, kilometro zero. 7.200 behitxu zeheratara enda, bertakuak, bertan, baina zela. Eta hori, haitxatzeko baitxa, ja, egual izango di, 30 urte, elebek zaukan esaldi bat, ez da? Obedie 10 baserri txiki, bakar haundioa paino, obeda 10 zatitxan banatuta. Eta ne ustot hor dagoela oso importantia, aparte, esan dituzuen gauza guztitaz, zela produzidu, dudabarik, baina banatzia, laguntzak, lana, dirua, etekina askon artian, baserritxar askon artian, eta karo bere bizi baldintza, kondizioak eta hori, bizitzeko duintzasun hori ondo ziurteuta. Baina lanpostu asko onbia diela. Hori zan pixka bat, erantzuteko baitza, ez da, ze batzuk, elikadura buru jabetza hori, zorion izan nenguan, pentsau, bigarren galderiai erantzuteko esango nuke, ni akordatzen naiz, sindikatuan enen hasi nitzanian lanian, gure etxean 10-12 bat behi, eta esnia, aragisa, hortua, danete saltzezat, da familia bat aurrera eta ratzezat, eta bizi ginen. Eta ni sartu nitzanian orduan enen, 28 bat urte, 84, eta 5 horri izango zen, hor, eta isa lotzatu itxen nintzen esaten, behi horre bakarrik euskala, osea, basarri tipo hori neukala. Zeia zauan, rekonberzio topera, ez? Benga, 10 zeukana oso txiki zen, 20 biazien, gero 20 gutxi zen, 40, gero, gaitxun noraino aiogan. Eta hoen gabiz, ara bueltatzen, ara bueltauna izan, ez da? Eta hori esateko, zela bultzatu gaitxusten hortara. Eta horrela itxek esaten duenean, baserritxar, eta aitzolek esandako, geizki esandako horrek arrazoi guztian mote jase batzutan esaten da, eske baserritxarra dinue, hau dala ona, ez da, berriz be, joteko intensifikazioa, agroekologia ez da hortara. Eta zehaitxik, bazkenian bultzatu da belako, bultzatu dituztelako baserritxarrak hor sartzera, eta naiz eta leporaino egon, zorrekin eta erantzunezinakin, ez daukelako baliabideik, buelta moteko horri, eta benetan agroekologiara sartzeko. Orduan, bia dana da, baitxa, hor bideak esartzia, hor laguntza bideratzia, rekonberzio hori benetan eitzeko, eta hor bizi ezin dien horrek, bizitzeko, asko eta askok nahiko lukie agroekologian produzitzia, eta hemen esan da moduan produzitzia, baina eskarraputa ere ezin da, ez da? Eta, joaten ezara, baina esateko hori, elikadura buru jabetza batzuk erabiltzen da bela esateko, hemen produziuko, 200 behikin, jazta, hemen baiara ontarako, jazta, ez? Batek hartu bilangile albada kanpokoak eta gutxi pauta, ez da? Eta hori ez da, ez? Kontzeptu hori nik ustot oso garbi lagabiula. Osea, hemen badago gure baiaran, bergan, zezanik ezen lur dagon, baserritxar asko egoteko eta askon artean banatzeko lana, dirua, eta produzioa. Eta hola, baize bestela, berriz be kontzeptu honak, kontzeptu hori sortu zen Monsen, enginuan viaje batenetik, Bruselasera eta asoka baten ginuanan, eta itzen zen, la bomba, guk hemen asoka kain bizirik, eta han izen zen, ostra, zer dago, eta junta ginen, mundu guztiko baserritxarrak, eta haintxe sortu zen asamblea baten kontzeptu hori, eta da benetan iraultzailea da kontzeptua ondo erabilitza. Nea kontua da, beti kontzeptu honai, kapitalismoa bueltia moten dotzala. Eta orduan arriskua dauku, baitza elikadura buru jabetza kontzeptua ibe, bueltia moteko zertak, jazta, ez? Hemen, 3-4 artian, itxen ingo, baiara osorako. Eta hori ez da, ez? Hori argi lagatzia. Eta hortan, ikuste dute,
iparraldera begiratu besteik ez daukula, eta, bueno, elebek zela jarretzen dituan bideak, eta ze argi dauken, da, undio ona tortzen dien bakoitzean, zelako sustu hartzen da ben, zegoen, adibidez esne, bueno, mirenek esan ditu ez, baina Europa osoko konzentrazioik haundina dare, behi esnetan. Eta aragitxan be, bide bertara, bide berera goiaz baitza. Orduan, hoxe, ekarpentxo moduan, eta kriston aukera darela, zekaro, oin, Europa, bai batzordiak, bai FAOk, bai CESE, danak esan dabe, agroekologia dela, benetan, ingurugiruai eta osasunei erantzun aldotzen modelua. Orduan, esan eitzen dabe, orduan, oin kontua da, ez? Eta baserritik maira kontzeptu hori be, guria beti izan dana, beti etxez saldu, azoketan saldu, hori ponderatzen da, baina kontua da, ja, zela bideratzen dituen diruak eta politika publikoak hortara, ez? Baina bestela, momentua oso ona da. Eta oin, bueno, etxaldetik ez da itxatu, baina etxalden, ipar eta egoko, bueno, basaritxar batzen gaitxuen sindikatuan, ointxetarako txosten bat, pixkat batzen zer guzti horrek, ez? Gainera COVID-ak, kristonera egin jaukidau, erakutsi dau esan dozuen moduan, ez da? Ze ereduk ekarri gaitxun baitza ontara. Orduan, Europan baitza ze bultzatzen den, ze aukera dauzkun, eta, bueno, zela inaldo, baina gainera, esan dozuen moduan, ejemplo praktikuekin, osea, benetan eitzen diazen gauzekin, eta pizkat lehen gurasuek eta jokatzen zen moduan, ez? Txikitik aitzolek esan da moduan, txikitxik, aurrera inaz, ez? Dana a lo grande. Eta orduan, bueno, hemen, deitxu biajakue, haintzen daren politikari zeiz, esan beharra dago, egisa esan da, EAJ haintzen egon dantoki guztitzen da, azkenengo 40 urtetan, eruan da bela, ondixen aldeko politikia. Eta orduan, bi hizkuntza erabiltzen ditu, batetik lagundu intensifikazioa, eta gero bai, itxurarako eta politxerako, sokak ze politxak, eta herrixan pare bat egun urtian soka politxakein eta ze politxa, baina gero benetan dirua nora doia. Eta orduan, esan danian, zer dan karua eta zer dan merkia, benetan karua da intensifikazioa. Eta hori ikusi ginoen, viaje hortan bertan, ikusi ginoen, ingurukiruai eraitxe jakon kaltiak eta zela ordaintzen duen, ez da kontatzen baitza. Eta osasunian, baina danon osasunian. Orduan, haintzen da benak, ipinibiako da be hori, bere bidean, baina bitxartian, segidu biula dauzkun aukerak eta esandako bidetik. Bueno, sin más. Zeuk etorri hori zinuen. Bai. Arantxak, etzun gantzo zela. Ni bi kontutxo, bata, neube galtzen naiz, ja, puntu bat egin da, esan dut zenek itxen da, 20.000 behiko granjia itxian nahi da bena zogrian, eta hori, agertu dena soja, kanpo horrek, ja, sartzen dira, inbertsio funtsiak eta gauzak, panoramia da bai eta puntu bat, ja, nibe galdu itxen naizela, nik esplikatu duten logika hori pizkat irua zeatik eta nola banatzen, ja, puntu horretan, neube galdu itxen naiz, baina, bueno, hemen bez hartuta do, hasta las trancas. Eta bestetik, ere indajanen da, saiatu da pixkat, planteatzen, eta proiektua dago martxan, bertako eskoletako jantokizak, eta hornitzeko bertako elika gaizekin eta bar, eta ikusten den arazo potentakoa da, falta dela ekoizpena, ez? Eta ekoizte horretan, mirenek aipatu da udalek eta itxeko dauzkenak, eta behak aipatu da funtzionaizo, horra jute asko izango da igual, baina igual aukera hon bat da, eta udal baten aurre kontuan ze suponiuloiken, udalak lurrak eta espiritura batzuk eta ipini, eta gero horrek lehiaketa eta, ez dakit, 3 laguneko talden batek hartu lehiken, eta hortik jangelak
hornitxu aurretik adostutako preziotan. Gauza horredanak itzen dira, eulen iemotejako zarretxe bateko kudeaketia prezioak adostuta, ez da egize bestia, igual inleik janan ekoizpena erdibide baten, ez? Ez dakit, hori hor lagatzen dut, hor Ibaik komentatu zaztan, eta egize esan. Bueno, gaurko saioan eta burujabetzarekin zerikusia daukaten saio askotan uste dut nahiko garbi azaltzen dela, nolabait eragin esparru hori definitu beharra, eta orduan zuek aipatzen duzu, bailara euskaldea. Bai, kontua da gero ze egitura daukagun gaur egun eragiteko maila horretan. Zenik uste dut, goragoko egitura dauzkagula, gero udal mailakoa dauzkagula, baina agian hor tarteko hori ez dakit mankomunidadea balio dezaken, edo funtzio hori eduki dezaken. Baina uste dut, importante izango litzakela, elkarte edo egitura bat, nolabait gai hauek, bai hau, bai energia, bai, eta uste dut hor ez daukagula, gaur egun egitura bat. Igual, azkenengo interpelazioa eta gainetik indako azkenekin tokatzen jabelako, batetik badago, etako azkenengo planteo da nau, klabietakoa da, eta da, askotan udalez gainiko erakunde horrek, mankomunidade kasu hontan, askotan zerbitzu emaile soil bat moduan planteatzen dira, eta alako hausnarketa estrategikotan ez da sartzen maiz, ez? Uste dut momentu honetan debagoien amintza badaukagula, debagoien hogeita marreko egitura hori izan lehikena oso klabia alako planteamentuak itxerakuan, eta hain zuzen be erindajaneke aurra eruango den proiektu hori hortik nola betxe likatuko da, ez? Eta uste dut oso importantia dela alako hausnarketarako espazioak egotia. Eta itzolega itxatze zinuan erakin, etzi legaldiko plana, ekintza plana orkestera goiaz, eta zentzu horretan helburu bat eta ekintza batzuk markauta dauzkagu. Gero egisa da, ez dara berreza, maila hontan eta herrixetatik alako gauza martxan jartzea. Lurren inguruko hausnarketean ikuste dut hainbat herritxan itzen da biela, baina gero horren erosketak, kudeaketak eta abar oso komplexoa dira eta gainera muga administratiboak oso handixak ez. Beste barik, laga eta uste dudabarik administrazio publikoa badukagula zesan handixa, hemendik eta hurren gurtietan bai agroekologiaren eta bai itxastazio moduan adibidez hirigintzaren berrikuspen batetik lehen Iñakik Bizkai galtzen zinuan noiztik hastezan eta erantzun duzue nola baitxe ikuspegi nekazal ikuspegi txik, baina badago bestea eta lurraren kudeak eta aldetik nik uste dut dexentelen hau azizala kontua eta ez da zer behiratu besteik gure herrixetan ze lur bideratu dien zertara, ez? Eta momentu hontan industriak hemen eukidaben pixua oso importante izan da, baina aldi berian lurre mankorrenak industriak bideratuta dauzkagu azkenengo egun urtean. Beste inorra. Beste badago, bai, ez. Eskerrik asko eta horreko da arte.